Bruselas, Funchal, Mallorca edo Jerez hauek izan daitezke urtengo porretako helmugak. Air Nostrum konpainiak hegaldi berri hauek martxan jarriko ditu Hondarribia eta Loiuko aireportuetan. Martxoaren 27tik irailaren 25 arte, astean bi hegaldi Hondarribi eta Bruselaren artean, eta uztailaren 22tik irailaren 4 artean, astean 3 Mallorcara. Bilbotik berriz, uztailaren 22tik irailaren 4 artean, Jerez, Dubrovnik, Funchal eta Menorkarako hegaldiak izango dira. Euskadik nazioarteko hegaldiak izateak ekonomia, kultura eta giza ereduen elkartrukatzea suposatzen du Eusko Jaurlaritzarentzat. Aire ibilbide berriak izan da, Euskaditik leku gehiagotara joateko zuzeneko hegaldi gehiago izango ditugu, eta gainera, kanpotik ere jende gehiago etorri ahal izango da, horrek ekarriko dituen onura guztiekin, ekonomikoak, kulturalak, turistikoak eta abar. Eusko Jaurlaritzak Euskadiko lurralde bakoitzak bere aireportuari begira egon ordez, bakoitzaren baliabideen ikuspegi integrala bultzatzearen alde dago. Hau da, 3 aireportuak behar bezala koordinatzea elkarren osagarri izan daitezen kudeaketa eragingarria izateko.